Hoi bezala, kalitatea eta aniztasuna ditugu Getxo Jazzaren ardatzak. Egitaragua hainbat erritmo eta estilotara irekita dago. Jazzaren izen handiak izango ditugu, gure ezaugarririk garrantzitsuenetako bat alde batera utzi gabe. Hau da, gazteen alde egiten den apustua. Izan ere, talde lehiaketaren bidez, helburu nagusia da belaunaldi berriak, musikan sustatzea. Etorriko diren apur bat izen potoloi buruz hasiko gara Jasme Jajorrekin, estatu batuar abeslaria, nahiko gaztea, 32 urte uste dituela, eta ja, 3-4 disko atara ditu, eta izendatua izan da Grammy sarietan. Bigarren egunean izango dugu Kurt Elling abeslaria bebai, baina oso estilo ezberdinekoa, honek bai birritan irabazi du Grammy saria, eta munduko jazz abeslari garrantzitsuaren artean leku bat ziartutu da bere ahots zoragarriekin. Hirugarren egunean, ostiralean, Mark Ribot eta bere Ceramic Dot taldea izango dugu. 40 urte baino gehiago ibilbidea dauka, hainbat kontzertu eginez, hainbat disko grabatzen, eta, bueno, komentatu eurek esaten dute, orain hemen egongo den bandak egiten duena dela, free jazz eta punk jazz talde experimentala. Larun batean izango dugu oso ezaguna den Aldi Miola gitar jolea bebai, baina berriro ere oso estilo ezberdinakoa. Eta komentatu Aldi Miola Getxon egon zela, orain direla, ez dakit, 18 urte, gorretzen baduzue, de gitar trio osatzen, Jon Maulagin eta Paco de Luciarekin. Eta amaitzeko izango dugu Dave Holland. Dave Holland bebai kontrabajo jolea, bebai oso hainbat urtetan egon dela grabatzen eta kontzertuak ematen munduko jazzmen handiekin. Egon da, adibidez, Miles Davisekin, Stan Getz, Chick Corea, Gary Barton, Jack DeJohnette, oso izen ospetsuak.